Gaur ekainaren 6an Ziburun elkartu gira. Aisia hezitzailea elkarrekin eraikiz proiektuari bukaera eman diogu gaur hemen. Gure funtzio nagusia izan da, herrietan laguntzea aisia hezitzaile euskaldun eta inklusiboa mapatzen. 3D maparen metodologiaren bitartez lagundu diegu herriei 3 dimentsiotako errealitate bat irudikatuz, ikusten nola dagoen herri bakoitza aisialdi hezitzaile euskaldun eta inklusibo bat izatetik, eta irudikatu ditugu ere hemendik eta 5 urtera bitartean zeintzuk izan daitezken etorkizuneko erronka edo egiteko egingarri posibleak. Hortik aurrera etorriko da herriei laguntzea bide hori egiten. Ikerketaren emaitzek erakutsi dute, alde batetik aisialdi hezitzaile euskaldun eta inklusibo baterako marko teoriko bat osatzea lortu dela. Beste alde batetik, marko teoriko horretan oinarrituta adierazle sistema bat zehaztu da herrietan diagnostikoak egiteko aukera eskaintzen duena, eta beste aldetik mugaz gaindiko saretze bat egiteko kontuan hartu beharreko gako nagusiak identifikatu dira.